erran dizuet hasiera batean 40 minutu izango genitula galderak egiteko, pixkat laburtu egin zaigu, kontuan eduki ere hau, kulturetxe hau iluntzeko barkatu, bederatzetan ixten dela, beraz bost gutxitan edo hasi beharko inek hemendik joaten, baina orain duzu aukera, badituzuen galdera eta duda guztiak helarazteko, hemen baditugu lau aditu lau lagun, zuen erantzun guztiak, galdera guztiak erantzuteko prest daudela, beraz ez galdu aukera hau. Euskeraz eta gazteleraz itxen altuzue galderak eta hala erantzungo zizkizu ere. Pero me he enterado de todo de verdad. Porque hay muchísimas cosas que no estoy de acuerdo con vosotros, pero en esta totalmente, de verdad. Un tema, ¿por qué el coste político? Estáis constantemente comentando el coste político. Si aquí estamos hablando de un coste económico, ¿no? ¿Qué preocupación es? Si los demás pierden es su problema. ¿Quiere que le conteste a alguien en concreto o puede...? No, me da igual quien quiera. Vale. Zuetako edonor animatzen bada. No sé, yo he mencionado el concepto de coste político, pero no relacionándolo con el coste económico en otro sentido, ¿no? En el sentido de que, digamos, desde la perspectiva de los partidos que han puesto en marcha esta operación, lo que creemos que les preocupa es el coste político. Entonces, pero saben el coste político electoral, es decir, dan por supuesto que esto va a tener un cierto coste electoral, pero no saben hasta qué punto. Y ahí está la clave, es decir, que ese coste electoral llegue hasta un punto que no sea admisible para ellos y que les obligue a reorientar de alguna forma el proyecto, ¿no? En ese sentido. Ni gauza bat aipatuko nuke ez dudana entzun orain arte ez, eta da kutxen atzean dagoen historia nik uste oso importantea dela argitaratzea, ez? Bai 17. mendetik aurrera sortu ziren Montes de Piedad eta kutxak instituzioek behartuta egon ziren gauza horiek eraikitzeko, zeratik herriak zegoen prestamista eta usureroen esku, eta orduan revueltak eta oso asko, hildako asko eta dena egon ziren, lortu arte instituzioek bere gain hartzea diruaren regulazioa, interesak justuagoak eta enpeñoetan justu prezioa jartzea eta hori ez. Eta hori, odolori, eroritako odolori eta hildako guztien artean lortu zuten instituzio bere gain hartzea kutxak eta Montes de Piedad sortzea. Eta nik, Josebak esan duen moduan, garbi eta argi izango nuke lapurketa izugarria dela hau, eta hori oso zenki izan behar dugu. Jente guztia implikatu beharra dagoela lapurketa hori ez gauzatzeko, baina jakinarazita zergatik, oin esaten da, obra soziala aipatzen da ez, baina nik uste obra soziala baino lehenago aipatu beharko zela zergatik gureak diren, herriarenak diren kutxak. Eta oantxe aipatu duen moduan koste politiko hori, nik uste dut koste politikoen beldur ez daudela. Badakite jarraitzaile sutsuak badituztela eta baina nik jarraitzaile horiei esango nioke beraiek izan direla lapurketa hau gauzatu dutenak. Bere boto emaileei nik esango nioke beraiek direla zuertatzen ari direna zuertatzeko. Eta oso garbi nik akusatuko nizkioke boto emaileei nik ez nuke jarriko PSOE, PP eta PNV-ek titularretan jartzen dira moruan. Nik jarriko nuke boto emaile PSOE, PNV eta PP-ren boto emaileek lortu dute privatizatzea. Hau nik bi pauso horiek nik emango nituzke behintzat kutxaren esplikazioan.
Eta gero, Adrianek zerbait aipatu du, baina kapitalismoen korrontea horti dijo, ez? Privatizatzea alden guztia. Eta adibidez, kapital finantziero guztiak beraiek dituzten komisario politikoek gobernu guztietan oso, eta Rajoy bat oso lana oso ondo egiten ari dira, ez? Eta da, enpresa batek gaizki doanean eta zorra dituenean, zer egin behar du lehenbizi, aktiboa saldu, ez? Aktiboa saldu behar ditu, dirua lortzeko. Gaur egungo Espainiako gobernuak dauka 100% PIB edo deitzen danaren zorra, ez? Bilioi bat euro zorra. Baina kontuan hartu behar dugu, bilioi baten zor hori nahitaz egiten ari direla. Herriak, gobernuak nahitaz ari dira zorra handitzen justifikatzeko gero privatizio guztiak. Oin, Espainian gertatzen ari dena, justifikatzeko privatizio ez dena eske zorra handia dago, eta aktiboa saldu behar ditugu, baina zorra hori nahitaz izan da, eta nahitaz ari da egiten. Eta instituzioetan, berdin. Oin zaiz luzatuko hortaz, baina bide hori, nik uste salatzekoa dela kasu hontan ere. Ez dakit zerbait ere gehitzeko duzuen. Bertze galderarik? Nik alderatxo bat ezagit guzti edo. Kurioso egin zait kontu honekin, duela bestadi bat jartzagatik, baina lehenko astean edo aurrekoan adiez, 120 ertzainen plaza Madrilek errekurritu zituela eta hemengo autonomiaren kontra inoiz egindako ez erasorik handiena, baina handinetako bat bezala kalifikatu ostean, nolatan PNVek kutxen inguruko lege honen aurrean ez duen ezer esan, hemengo kompetentzia edo autonomien aurkako inoizko erasorik handien izango balitz bezala, ez? Ez dakit eredua konpartitzen dutelako, ez dakit sistema berare den bezalako delako, baina zipitzik ez dut esan konturren inguruan. Ez dakit hemengo lege propio batek, pentsatuz Madrilgoa ere lege organiko bat dela elukela ezertarako balio, ez gutxarren urrena izango dela, baina ez dakit zer dela eta ez duten ezer egin ere horren inguruan, eta pixkat galdera horren inguruan dijo, ez. Bai, nik uste dut, guk jarraitu dugu konkretuki prozesu hori hasieratik, oin lau urtetik ona, ze etengabe erabilidan argumentu moduan Espainiako bankuak derrigortzen gaitu, edo Espainiatik datorkigun araua da, eta horrelako hizkera oso normala izan da hemen, baina ez, inoiz, hemengo alderdiak eta Madrilgo gobernoren artean, inoiz ez. Eta hemengo lehendakari batzuk egon dire, eta hemengo lehendakariak eta Rajoy edo Zapateroen arteko bileretan, inoiz ez da planteatu hau arazo bat moduan. Eta etengabe jarraitu dugu hori, noizbait agertzen zen gatazkaren bat egon dela horren inguruan, eta hori ez gertatzea hain zuzen da frogarik onena argi usteko hau izan dela hitzartutako kontu bat. Hau da, ez dela egon Madrildik ezer inposatutako. Hau da, hemendik, edo gura bozue konsensuatutako, eta hemengoen alderdien artean landutako proiektu bat. Aitzaki bat, edo beste bat bilatuta. Nik erabat nator, komentatuan ekin, da jarriko ditut hiru adibide konkretu, ez da bakarrik jaurlaritzak edo PNVek ez duela egin esan ez Euskal Herriari egindako eraso handia izan dela, baizik eta prozesu honetan zehar adostasun hori ez da bakarrik, aipatu daiteke, hau da PNV eta PPren artean adostuta, eta zuetako batek ez du, hori zuk esaten dezu, hori izan daiteke, nire interpretazioa, ez da nire interpretazioa, eta jarriko ditut hiru adibide. Bat, Patxi López gobernatzen zegoela, eta oraindik EH Bildu parlamentuan ez zegoela, Ezker Abertzaleak ordezkaritza oso txikia zuela, eta Aralarrek ordezkari bana, eta Aralarrek uste dut momentu enten, lau ordezkari zitula, PNVek eta PPek aprobetxatu zuten
ilegalizazioaren azkeneko ondarrak kutxen legea aldatzeko, eta hain zuzen ere kutxetako batzarretan udaletxeen parte hartzea murrizteko. Zergatik, ulertuko duzuen bezala, 2011ko hauteskundea ezkeroztik, EH Bildu nunbaiten indarra baldin badauka, hain zuzen ere udaletxetan zala. Horrekin zer bilatzen zen? Saiatzea hain zuzen ere sortu behar ziren kutxen batzarroien proportzioak alteratzea, eta gerora lortu duten bezala hori eginez, eta beste trampa batzuk gehiago eginez, adibidez, Gipuzkoako kutxaren gehiengoa izatea, adibidez, ondoren horrelako operazioak egin izatea. Beraz, Gasteizen kutxen legea, berrio diot, Patxi López gobernatzen zegola, PSOEk aurkeztutako borradore bazan, eta PPek eta PNVek biak oposizioan, emendakinak adostu zituzten, eta aldaketak sartu zituzten legean, hain zuzen ere, udaletxen parte hartza. Bigarrena gertatzen da pasaden abenduan, eta da, hain zuzen ere, beraiek esaten dutenan etengabe legeak behartzen duela, hitz egiten ari da, kutxa eta banku fundazioen legea. Hori da, pasaden abenduako 26an uste dut, onartutako lege bat, eta horretan ere, PPek eta PNVek elkarrekin bozkatu zuten, leheno Iñakik aipatu duen bezala. Baina ez da bakarrik elkarrekin bozkatu zutela, baizik eta elkarrekin adostu zituztela hainbat gauza, eta hasieran legeak ez zituen gauza batzu moldatu ziren, besteak beste adibidez PNVek emendakin bat sartu zuen, hain zuzen ere, erabakiak hartzeko gehiengo simplea, legeak hasieran eskatzen zuen gehiengo kualifikatu bat behartzela. Gehiengo kualifikatu bat beharko balitz Gipuzkoan, beraiek ez lukete momentu honetan gehiengo kualifikatua, momentu honetan parte hartze, indarrak oso parekotsu daudelako Gipuzkoako batzarrean. PNVek aurkeztu zuen emendakin bat, eta gehiengo kualifikatua jartzen zuen tokian, jarri zuten gehiengo simplea. Zertarako? Urrengo ostiralan egingo duten lapurketa egin izateko gehiengo simple batekin. Beraz, ez da, nolabait, aldez aurretik bakarrik egon dela nunbaiten adostua eta planifikatua, baizik eta ondoren instituzioetan beharrezkoa ziren lege aldaketak egin dituztela, hain zuzen ere hori horrela bideratu zehinez. Nik esango nuke ez dela tamalez, ez dela adibide bakarra, PNVek bere eskumenak defendatzen ez dituena, eta beste adibide bat ordutegi komertzialen gaiekin turismo guneak izendatzeko gaia da, ez du errekurritu puntu hori hain zuzen, eta bai kasu honetan Kutxabankenean eta bai ordutegi komertzialenean zer da horren atzean, defendatzen dituzten interesak ez direla gehiengoarenak, baizik eta elite konkretu batzuenak, tamalez. Norbait gehiago animatzen alda? Galdera bat, baten batitera. Bitarteanik galeteko dizuet orduan. Zenbait komunikabideetan zuzenan edo zeharka adierazi da kutxa udalen eskuztea Kutxabank ondoratzea edo ekarriko lukela, zu justuki oraintxe aipatu dituzu udaletxeak eta horregatik galdetu nahi nizuen. Uste alduzu zuek hala izango dela? Ez dakit, beraiek beti horren artean, beti esan dute Kutxabankek adibidez, eta hori badago beste arrazoi bat ez dugun aipatu, Kutxabank izan zen finantza entitate gutxienetarikoa ez zuela reskaterik jaso, ez zan reskatatua izan, da esaten dutenean gainera Europati behartzen gaituztela teorian, horrelako direktibak zuzenduta egongo litzateke reskata jaso dutenak. Eta beraiek beti esaten dute, nolabait, beraiek oso ondo kudeatu dutela kutxa, ez? Gu noski oso kritikoa izan gaitezke kutxan egon den, eta aipatu dira, ez? Hainbat adibide, baina momentu honetar arte egon da kontrol publiko eta sozial bat, bereziki batzarretako ordezkaritzak eta batzarretako ordezkaritzak aukeratzen zuten administrazio kontseilu bat, administrazio kontseiluak, Kutxabankeko administrazio kontseilua, hori momentu honetar arte egon da bereziki instituzioen esku, bezeroen esku, langileen esku eta eragile sozialen esku. Eta horren artean posible izan baldin bada, rentable egitea, benefizioak etekinak ateratzea, gizartekintza mantentzea,
eta sistema, finantza zerbitzuak eskintzea, zergatik da larriagoa, Donostiko udaletxeak eta diputazioaren zein gauza bat, banatzen baldin badugu udaletxetan. Azkenean, hitz egiten ari gara, formalki akzioak izatearena, gerora da, akzionista hoiek zemotatako finantza hildoa, bultzatuko duten edo garatuko duten. Ni behintzat askoz ere gehiago fidatzen naiz, herrialde honetako alkateetaz, Katarreko edo ez dakit nungo ordezkari batena baino, batengan baino. Azkenian, udalak ordezkatuta egon dire, orain arte. Eta ordezkaritza hori modu baten edo beste baten aukeratzea, euren eskuetan dago, edo operazio formalizatzeko orduan, akzioak euren esku usten danian, normalean beti egiten da kontratu bat, eta kontratu horretan agertuko dabe bai, zelan hartzen diren erabakiak, zelan antolatzen diren arteko harremanak, hori nabarduren kontua da. Kaixo, honekin jarraitua pixka bat, nire importantzen zait bezeroen papera. Oain arte, oain komentatu duzuen udaletxen representazio batzarretan, baina bai jakin behar dela bezeroak eguneko 48 daukate batzarrean. Orduan, ze importantzia daukate erabakiak eta datorren ostiralean gertatuko dena ere bai. Galdera bat egin zen ETB-en PNV-ko juntero bati, Xabere Izeizabarrena, eta bera, esan zuen gauza bat nik ez dut sinisten, ez dut uste, gutxienez ezagutzen dudana, eta nahi dut ea ziurtatzen duzue. Urrengo fundazio bankaria sortzen baldin bada, batzarrak desagertuko die, bezeroen errepresentazioa desagertuko die, ez diala egongo, bakarrik 15 pertsona honen eskuak geldituko da erabakiak, baina bera esan zuen ezetz. Nola demontre posiblea da gauza bat edo bestea izatea? Zuek posiblea daukazue argitzea benetan ni uste dudana bezeroen representazioa galduko duen hemendik aurrera kutxa eta kutxetan? Ez dakit nik uste oso garbia da eta azaldu dela. Aurrera begira BBK eta Vitalen kasuan 15 lagun aukeratu daude jada eta horietatik bakarrik 3 etorkizunean izan daitezke instituzio batengatik ordezkatuak direla entitate fundatzaien ordezkariak. 15-etik 3. Kasualidadea, Gipuzkoan, entitate fundatzaileak EH Bilduren eskutan daudelarik, planteatu dena da, 15-etatik bakarrik 2 ordezkari egotea. Bestela kontuak ez zieten ematen. Baina dozen kasutan, Gipuzkoaren kasuan, 15 ordezkarietatik 2 bakarrik etorkizunari begira izango dira instituzio fundatzaileak aukeratutakoak. Eta gainontzekoak dira behin aukeratu direnak eta horrela begira beraien esku gelditzen da. Egia da, beraiek esaten ari dira, nolabait, batzar nagusietan aukeratuak izan direnez, 13 horiek etorkizunari begira ere horrela izan zitekela. Ez dutena esaten da, nahi baldin baute hauteskundeak pasatu eta 15 lagun horiek erabaki nahi baldin baute estatutuak aldatu ditzaketela. Edo urrengo batzar nagusiek aukeratzen badituzte beste 13 persona, baina urrengo gunean erabakitzen baldin badute beste 13 persona jartzea, kooptazioa lehen aipatuan bezala, posible delako horra begira, eta 13 horien artean ez dago klienteen bezeroen inongo ordezkaritzarik, aipatuen bezala, alderdi politikoek adostasunaren baitan edo hitzarmen baten baitan lortu duten akordea besterik ez dago. Eta datu bat jartzearren, uste dut ez banaiz erratzen Gipuzkoako batzar nagusietan EH Bilduko 23 ordezkari ditu eta PNV, PSOEk eta PPk aurkeztutako proposamenaren araberan 4 ordezkari proposatzen zizkioten EH Bilduri, beraz, 23 batzarkiderekin 4 ordezkari, EAJak ditu 14 batzarkide eta baita ere 4 proposatzen zuten. Era batera odo bestea, helburua zertzan, 15 horietatik 8 lortu behar zituztela,
akzioen zesioak egin ez izateko, eta aipatu dugun bezala, etorkizunean akzioak saltzeko. Eta horretarako, kendu behar da molestoa direnak, eta molestoa dira sindikatu batzuk, alderdi edo indar politiko batzuk, edo indar politiko bat, eta baitare, bezeroak alde horretatik, maila libre batean antolatu eta hauteskundetara aurkeztu zitezkenez, libre azalago, edozein herritar aurkeztu zitek, edozein bezero kantitate txiki bat izan da kutxaren baitan, hori ere eliminatu egiten da, inolako kontrol sozialik egonez dadin. Bai, hori da, nik uste dut lehenko kalderarekin lotuta, ez da? Hori da modu bat argi ikusteko prozesua ez dela izan inok derrigortuta, inok inposatuta, Madrildik, Banko de Espainiatik, eta barrez. Ze dauden, behin prozesua gauzatuta, dauden aukera diferenten artean, aukeratu dira oso aukera konkretuak. Boterea, lehenengo botereak, alderdiek izendatutako pertsonen eskuetan geratzeko. Eta hori lotzeko nolabaiteko oztopoa ziren adibidez hori bezeroen ordezkariak. Eta orduan, kendu dauz eta punto. Zalantza bat sortu zait, eta akzioak privatizatzen ez diren bitartean, aipatu zuen prozesua atzera egingarria dela. Bai? Aipatu zuen beste terminetako eta koste politikoaren kontua. Kostea suposatzea bidea hartu duten eragile politikoi. Eta galdera da, demagun datozen udaberriko hauteskunde politikoetan, Gipuzkoaren kasuan Batzar Nagusien representazioa, edo beste herrialdetan ere, nolabait politikoki honek astindu bat suposatuko balu, zein modutan eta nola izango litzateke atzera egingarritasunaren bide hori, zein terminotan, zein formetan? Hori termino juridikoetan planteatzen dozu edo? Bai, zen modutan egingo litzateken atzera, nola... Modu asko dagoz, hau da. Sortu diren fundazio bankariak, adibidez, Gipuzkoan plantetatuko bidea erabilita, ez? Fundazio bankarioak dituzten akzioen parte bat edo danak, akzio guztiak nahi izan ezkero, instituzioen eskuetan utzi. 105, 127, Gipuzkoan planteatzen den moduan edo nahi den proporzioan. Hori nahi danian, problema zein da, hemendik aurrera ja dala fundazioek nahi da benian. Orduan, atzera emon liokete prozesuari, baina ja binkula ez dala juridikoa. Hori kontutan hartu behar dugu, ez? Momentuz, alderdi politikoek kontrolatuko dabe hori faktikoki, baina edo zein momentuan ali izango dabe esan, hori ez gara gu, beste batzuk dire, erabakia eurek hartu dabe, ez gu. Ze kontrol ez dalako juridikoa eta hori nolabait desagertu edo moteldueleik edo zen momentuen. Hala ere nik ez denai eskorra izan, baina adibide bat izan dugu, orain dela gutxi, kutxan hain zuzen ere, azken batzar nagusitarako, kutxako azken batzar nagusitarako hauteskundeak izan baino lehenago, Administrazio Kontseiluaren gehiengoa PNV eta 11 batekin lortzen zuten gehiengoa. Eta naiz eta udal hauteskundeetan uste dut okerez banago 11 batek 11 zinegotzi edo 12 zinegotzi izan Gipuzko osoan. Hala ere, representazioa edo ordezkaritza pustua izan zuten Administrazio Kontseiluan eta horrekin lortu zuten naiz eta sektore ezberdinetik egoera salatu, ez. Nik ez dut esango hori errepika daitekela gehiengo absoluto edo ezberdina lortzen bada Gipuzkoan eta era berean fundazio bankarioa beste bidetik edo gehiengo horrek aginduetara ez jartzea, baina legearen arabera behintzat oraingoz talka hori egon daiteke. Nik gauza txiki bat, eta igual sorpresiboki nik ez nuke hau esan beharko, baina nik nolabait esango nuke gehiengo absolutoaz aparte beharko litzatekela izugarrizko eztabaida soziala irekitzea. Azken finean momentu honetan Gipuzkoa, kutxako bi instituzio fundatzaileak daudelako, EH Bilduren, EH Bildu dagoelako bi instituzio horietan kudeatzen, Gipuzkoako udaletxe gehienetan, eta alare burutzera doaz lapurketa hori. Ez beraz, lortu beharko genuke, ez bakarrik hemen esaten ari garen bezala, kostori hauteskunde eragitea,
baizik eta ez hori bakarri, baizik eta guztione artean, nolabaiteko presio sozial nahikoa egin, horrelako gauza bat egin ez dezaten. Eta nik uste dut hori, hemendik hauteskundeak bitartean eta ondoren ere egin daitekela. Azken galdera, egiteko tartea baduzue. Komentario txiki bat, CaixaBanki buruz aipatu dozunez pare bat aldiz, gu ibili ginen aztertzen, zergatik Katalunian ez da ezer gertatu. Eta, klaro, egoera esan antzekoa. Klaro, problema zein zan Katalunian. Katalunian kontrol faktikoa ez zegoela erakunde publikoetan. Erakunde publikoak oso parte hartze txikia zeukien CaixaBanken ja aspaldi. Kontrol faktikoa zegoen bertako lehendakarien eskuetan. Orduan, zer gertatzen da? Fundazioen bakarioan legean martxa jartzeko orduan, zer gertatzen da? Prozesu negoziatzaile bat. Oraingo presidenteen artean alde batetik eta Espainiako gobernuaren artean bestetik. Eta diseinatzen da prozesu bat, nolabait boterea, utzi ahal izateko botere faktiko zeukienen eskuetan. Orduan, Katalunian uzten da Isidro Faineren eskuetan, Isidro Faineren, eta Isidro Fainek bere konfidantzazko gune baten eskuetan uzten dau, eta hemen botere faktikoa alderdi politikoen zegoen neurrian, alderdi politikoa antolatzen dabe prozesu hori euren nahien arabera. Ontzeko zezak. Galderarik ez badago bukatutzat emango dugu mai ingurua. Adrian Zelaia merari irureinak egaina eta Joseba Permatx mila esker parte hartzeagatik, eta mila esker batez ere zuei gaur arratsaldian onat etortzeagatik. Eta gogoratuko dugu hitzordu badagoela, ezta? Amarretan azkenean, ez? Goizeko 10etan datorren ostiralean. 10etatik aurrera, oker ez banago Batzar Nagusia kutsako Batzar Nagusia arratsaldeko 4 hasiko dela. Beraz, goizeko 10etatik ekitaldi luze bat, 6 ordukoa edo 7 ordukoa, goizeko 10etatik. Horixen, hurrengo hitzordua. Mila esker.